Ajangizko herria, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakazula euskara. Ajangizko herria, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakazula euskara. Kobetatik zelaietara ginen atera, euskaldunok denok batera, joan gara ordutik aurrera, ez dago legerik edo erregerik herrien gainean. Ajangizko herrian, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakazula euskara. Antzegoen gure haritza, gure bizitza, bertan dugu legeen giltza, triste ginak egaldu balitza, ez dago legerik edo erregerik herrien gainean. Ajangizko herrian, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakazula euskara. Hau da gure irabazia, gure grazia, hemen egin dugun hazia, Euskal Herriko demokrazia, ez dago legerik edo erregerik herrien gainean. Ajangizko herria, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakazula euskara. Hortxe duzu etorkizuna, zudakizuna, aspaldian ongi jentzuna, euskal bihotzen gorritasuna, ez dago legerik edo erregerik Consider el tipo, esto es la cara policía,
Bueno, a ver. Esto es bien si quiero, ¿eh? Ahí te lo pongo. ¡Póngalo! ¡No te va! ¡Dale! ¡No! Solo hay que... ¡Uy, calve! Nada pasa. No la interpretáis. Bai, zuke dan. Monta tragoa. Garra! Espera, Turri. Bakare dela utxoa. Jaire, bai! Kako! Itorrena! Ahí va tragoa! Dosi, pinene. Zote zola. Kako nire mon. Urik ez. Urik ez da den honek. Honea, ze geure makina txomozore goi ezor. ¡Pape! Miller, ¿qué pasa? ¿Comer bacalao o qué, chavales? Sí. ¿Qué es? ¿Una sanicara o qué es esto, tío? ¿Qué? Mando, mi un bar. Lleva. A ver. Oye, bien, esto que no son amigos, tío. Es que me pone nervioso. Ya tienes la vida. Enrique, si me consigas. Ignacio. Bueno, hay que cerrar. Vamos a abrir el ahora.
Artista. Ahí fallo. Argizegi se pasa. Ahí fallo. Ahí fallo, está. Fallo. ¿Está bueno o qué? No se sabe. Ahí cortea. Bueno, lehen ikusi gaulez, hemen jen gixen, da urte guztizietalez, sarai jen gauzen, da onden jo zabalitau, arreba amaitu arte, guzten. Baina, zuiak hemen jen giztarra zarien, da ganera antxineko jen giztarra, nostik egiten da guzia. Nik beti zituen hau. Da, zema urte guzuz gitsi gura bera jarriteko. Ez kendu urterik handrak egiten da dolaz. Eta amabiru intxalaztarretiko. 73. Ba, da oina hemen beste gaztia, pastoria, horrek urte guztizitan ezetu badeu, berak beren oroimen ez dekona bintzet, zuk ze eretxize edo zeitik egiten duzu ondino hau zaraizi eta zeitik zeitzen duzu antxineko oiturekin. Ni pentsatu dut honek gauzek zela itxiben bier, jak gure aurrekoak ekartxo zen, ni pentsatu itxiretik segidu, da alba da hobetoin. Daia, hemen beste bat begire dauena, erduna. Erakutzi hori arpeixe. Zure eretxize zein ja? Bueno, nire aurre izan dauna, bezekuna nire zemenko izaten, nire nintxorra jaizu eta hemen bizan ez noen, baina nire aturratzen bera jo zan da, guztat eurra zeidu izen. Da, egiz, noz izen zen zure lehenengo Moskorra horko zen zara izen, baina guzurri parik, badaki dute. Hemen zara izen, nik uste dut berrota mabi zen. Berrota mabi zen. Beste guze bati. Gaur entzezu izin zerako sinorua. Zeu izin zerako sinorua, zeuko inozu haue. Aspaldi gurtit nago jot. Da, inoz esan dutzu karu edanik edo txarto inozunik edo. Sekulu ez du, danak pozik jaten du. Da, urtero amaiten da.
Gehiago baleko be bai. Gehiago baleko bai. Bueno, danak ez dauz berton. Baina gitxi gora bera tope duzenari galdetu inautzeu, gauze berdina edo. Da gitxi gora bera kakiteko edo idea purtsu bete ekiteko nahikoa uste dala. Bueno, hemen alban deko kaku famosua, bera konteko eskolako anekdotarik edo egon bada, bene zaizen. Zalaizen anekdotak bauna. Egon pilo bat. Zuazu mundu. Ba, esan. Neuri konteko ez da. Bai. Ba... Da, zeuri epa dire, hobeto. Neurie. Lehenengo moskorra zizena, neurie zizena amentxe 15 urtea, zaragizen. Bi ardau bi mon, lehen zitezan ardau moti, txikitu, ez da. Ba. Eta zitezan, mon bat, lebezate mon, da nik aztenan beste bat neuk. Egia 15 urtea. Da hortxe, harrapenan lehenengo moskorra, eta lehenengo txalada bertan gozen iraber. Zaragizen. Zage pentsau. Noen beste nire bastai, bastai pilo bat. Ba, lehen bolantea bat dezin, ba, igual, zaragitik, ez da? Eta... Behinak ortenaz, ni txikizin nintzen nien, bate botan bolanterik goizen, jo banak, oiko agie, gailurre, jauzean bera, da bine botezan atzotxu bet, saltek, karamelo bat horrek, eta jotzon kokotien bolanterik. Bueno, horlako pastek, zinikitxau, ba. Bueno, nahikoa tire. Datorren urterako beso zertxu itxibiko da, ez da? Ba, ia. Gaztetakoa. Bale. Bau keitien duen. Horko moduen, zaragile etorretan moduen. Aitzizan. Baki non bizizadela. Aiti dinot, hemen alban bizizadela. Teteko izena ez da. Segur zunien? Bai, Oin, ia, atorren azte, entxe azte dire, gaurua bezperak, azentziora bilen. Eta,
Bai, herrien ipingo ituz, musikek edo... Bai, asentzizio izen be, bai, gaur egunien asentzizio astegune da. Bai, orde. Ergitxik egiten da, eta beti eskubide gehiagoak abaz gehatzeko. Da gero, gazte bidan diru edo disponible dauna be, nobren... Hori beste gauza bat da. Hori beste gauza bat da. Bakotxa buena gaztaten da. Baina, zenean zapatu... Gizaurik, ja, bai, egamendeko Benito, da berak esango duzko antxineko anekdota sarren bat, edo beren gazte sasoikoan bat. Tira, zer esango, amego jaiek, izazte ziren, ardauen konture moskorrak atatu ziren, da zarrekin hartunde gauz, baina oin izitzu dut. Haiteko hori, gauze general bat da. Esan, zeuke akordeta zerien. Zeuke akordeta zerien olako gauze simpatikoen bat. Guk geratzen ginen hemen, da bete ginen zaragize ontxe kenan moduen, haitxe genuen, da ara joan da edan politiko eta gero bat bertotu batzuk eta bestiek eta holan txik izetu zan. Ez hain diplomatiko izen. Ez hain diplomatiko izen. Ez hain gauze simpatikoen bat, zue gazte denporakoa da. Zer zango ni ba? Pentsu dut esan. Zer zango? Seguzuna, nik ez dut esango zer esan, zera ni orduen proiektua nintzen izen. Leheniko elizak jotek egin eta biziko zen oitzure, herriko jaizek eta gero horixe, gaztetatik ikizik genuen, beti ibitzen goien sarra begote ziren da arzen oitzuren da holan txiki da. Ajangizko herria, zuzara etorriko plazara, ez tarrian dakatzula euskara. Ajangizko herria, zuzara etorriko plazara,